Eta Belkoinetik Andazarrateaino, indikeu eskavazio arkeologikoak, udan, bi aste, voluntarioekin, eta zuzendaritza arkeologiko baten kontrolpian. Kontura hartu gara, eta nun gauden, Belkoain, Indatza, Zateai. 1936an, esatu kolpia mantzan, uztailaren 18, bai Nafarron ezan erresistentzion, Nafarron fusileketak izan zian, eta hone etorri zianak Nafarrotik etorri zian. Herri guztien kontrola zegaten ja, eta hemen Azpeitiko komandantzian aginduz, hemen Kandido Soaseta, Hondarribiko militar bat, karrera militarrekoa, justu petxo bitan oporretan zebilela, hua jarri zuen hemengo defentsa hoi antolatzen. Horratikan, hemen dauen trintxera sare honei ditzeo Saseta defentsa sistema, hola ditu zaio. Carlos Almorza izolelariak beak intzune liburua publikatu zuen, dokumentazio guztioi, bildutako dokumentazioa esplikatuz. 2008an pandemia garaien aprobetxatu genuen voluntario egitzien etorri, baina genuen beste lan bat genuen. Izan zela, bailara osotik ibili ginean, eremu ezberdinak fitxatuz, eta prospekzio bisuala egiten, alegia etortze prospekzio bisualak eta detektore bidezko prospekzio egiten. Okeraz bano, 34 eremu fitxatu genituen, krokis egite genituen, ikustu alima genuen akumulazio metaliko bat zehola toki batian, alegia detektoriakin ikuste genuen eremu batian asko bitatzezula, muestra bat hartzen genuen, benetan gerra zileko elementu izan zitezken, o atxur bat, o papel albal bat zan, o hola gauzu zer zan. Eta hori dena fitxatzen gure ginen. Egunetako batzutan, honetorri ginen, eta hemen eremu hontan, ziur, ni uste eremu hontan, ikiarra bitatzen zigun. Eta hori uztailen izan zen, eta ja guztu nebak egin genuen, zundaketa batzu bitia. Zundaketa batzu bitia da, eremu txiki bat hartu, eta ikusi hor zer da. Eta hemen harrapatu genuen, eremu hortan, justu topatu genuen, trintxera baten zatik. Metro karratu bateko eremu batian, 80 zentimetroko potentzia batekin, fondua 80 zentimetroa zen. 200 elementu bilatu genituen. Hori ikusita, 2008 baten etorri ginen honea, eta ja 7 metro iriki genituen, 7 metro trintxera iriki genituen, eta 3000 elementu aurkitu genituen, gerra lotutakoak. Hori, oain arte, 2013-tikan, ez genuen hainbeste elementu arkitu. Zer elementu? Indusketa batean. Kaskilluak, peiniak, metraieta baten kargadoria, latak, abridoriak. Resistentzia oso azkar antolatu zala, azkar inbar izan zen aurre, eta gero trintxerak ez ziala, imaginatzen egitura atzuk dira. Zulua egin zuen, zuluatik atetako lurra eta harrik pari jarri zituen, da segurun ikan zaku batzu bargo zituen, eta aurrea. Eta gaina justu hemen gua izan zen, Belkoaini behi da indako trintxera bat, ze momentu batian bai hemen guarik, guarostia bai bazakala kontrola horrena, eta galdu zunean, zentzu horrek egin zuen, trintxera. Eta hori bai izan, painor zan, harri, eta, da gizun bezala, zaraten behi zion, pixka bat, kanpo basia bezala, guarina, hor zion, xedia, esate. Logiko hau, ez da hola babesian, alegia guri lehenen urtetan ez ziguen eskatzen permiso arkeologikoik. Julien Blanco arkeologoa etorri zanean, beha esan zuen, hemen beak permiso eskatuko zula, eta beak inezitula gauzak ondo. Eta, gipuzoko arkeologo teknikariak esan ziren, baina bakizu nola itean, ez, hau, arkeologoa. Eta, orduan hasi izan ja pixka bat, arkeologikoki maila bat hartzen, 2017tik aurrea, guiten eginean lana, arkeologikoki maila handigo baten sartzen hasi izan. Baina ondare bezala ez da babesuta. Ez da kainolako babesi. Hori hola azaltzeko. Ikurra bezala da, hanka. Orduan, gazte-gaztia dianean, hanka ere sartzen da. Eskerrekoa limotxea. Otro ejemplo más de que, que hay que darle importancia a esta...
Erlon dago bat. Matematikoa